Egunon, bai. Opa mutiko. Kaixo, Inigo naiz, Leioakoa, hemen gaude Valentzian, 19. korrika ospatzeko asmoz, eta nahiko giro polita daukagu, eta espero dugu egun polita izatea, eguzkia daukagu, eta Euskararen aldeko ekitaldi hau gozatu nahiko. Patata zuitzen. Zerik. Bueno, marmitakoa prestatu behar du korrikareko. Gaur korrika ospatzen da Valentzian. Taz, egin behar du marmitakoa 150 pertsonentzako. Lehenengo jarri dugu, tipula, eta gero piperra. Gero joango da patata eta gero egolusea. Begira, hori salde egiten, salda. Ya pensaba abrir el sofrito. Espera, ¿no están pimiento, euskaraz? Piperra. Piperra, gai? Este hain la lien parda. Hostia. Iruñetik etorri gara, santerioekin eta txirulekin eta zuberako dantza egingo ditugu, gero. Eta, bueno, aste honetan egon gara hor Iruña aldean eta herriberan eta ere korrikan, eta, bueno, aukera ederra, Valentziara ere korrikara etortzeko. Hamaiketan izango dugu dultzaineroak, trikitiklariak, dantxariak eta musaranga. Eta gero ordu batetan egingo dugu korrikaren aurkezpena eta hasiera. Egingo dugu 2 kilometro inguruko ibilbidea Valentziaren erdialdetik. Eta gero ordu bietan egingo dugu herri janaria, eta gero 4etan kontzertua daukagu. Pau Alabajos, Josu Bergara eta Li Farna. Hola, jo soc Amaya i soc de la Jove Musaranga de València. Nosaltres estem molt contentes d'haver vingut a participar a la corrica perquè també, com tots els participants de la corrica, defensem la nostra identitat, la nostra cultura i pensem que és una gran iniciativa i un bon moment per a fer-ho. Euskara kanporata denok korrikara. Euskara lauda esan gure pele herria. Handikan baitu korrikak hasiera berria, Bilbon ospatzeko 10 kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena. Gure peletik Bilbora abia dadin korrika. Gure peletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, Eta gure mintza eraz denok arrogago zen, Gure peletik Bilbora lekuko agidatzen. Izakatea eten gabe oro glaster guazen. Bidaia luzea egin dut Euskal Herritik ona. Valentzian ere maitasuna jaso dut. Zuen ahoetan ere bizi naiz orain. Eta lasai, eta harro sentitzen naiz. Erabiltzen nauzuenean, bultzatzen nauzuenean. Zuek hori ikusteak posten nau, zinez. Zuena izango naiz. Jaioterritik, Euskal Herritik ekarri nauzuen lagunena. Eta hemen ikasi nauzuen lagunena. Baina zuei esker ere hemen banago. Niri esker zuek saretena.
zarete, euskaldunak. Valentziarren hizkuntzarekin ere elkar bizi nahi nuke, beste hizkuntza guztiak bezala. Zeren eta hiztunok osoak baitzarete, lotxarik gabe, etxipenik gabe, hizkuntzok bizitza luzea izango dugu. Eta mundua koloretsuagoa izango da guztiz, anitzagoa, ederragoa. Desde la colla de Tabals y Dolçaines de la Societat Coral El Micalet donem suport al basc participant en la corrica d'enguany amb la nostra música, la música tradicional valenciana de Dolçaina i Tabal. Hola, soc Paula, estic així en la corrica per donar suport a aquesta iniciativa que mira de promoure la cultura basca, la llengua basca i també el fet de compartir l'escenari amb el gran cantautor Josu Vergara, molt amic meu. Haupa, Josu Vergara kantautorea naiz, eta hemen nago Euskaltzaleko Valentzia antolatutako ekitaldian. Urepeletik Bilbora, abia da dinkorrika. Urepeletik Bilbora, abia da dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara.